Gaur, osasun itunaren mailan parte hartu dugu helburu zehatz batekin, euskal sistema sanitario indartsu bat eta publikoa lortzea. Azken hamarkadetan, gobernuak, PNV liberatuko gobernuak aurrera eramandako politika neoliberalen gatik, egoera Osakidetzan eta osasun zerbitzuan asko okertu da. Gobernuak bilatu dutena izan da zerbitzu publikoa ahultzea, hau da, osasun publikoa ahultzea, pribatua indartzeko. Hori izan da PNV-ren erabakia. Horren aurrean, lehen aipatu moduan, ondorio larriak pairatzen ari gara. Alde batetik, biztanlegoa zerbitzu kaskarrago bat edo okerrago bat jasotzen ari da, eta bestetik, bertan lan egiten duten langileen lan baldintzak ere asko okertu dira. Biztanlegoa kalera irten da, langileak borroka egin dugu, eta gure aldarrikapena zehatza da. Politikak aldatu behar dira, orain arte erabilitako politika okerrak atzean itxi behar dira, eta erabakiak hartu behar dira osasun sistema publiko indartsu bat izateko. Gaurko mailan, gobernuak diagnostikoa aurkeztu digu, eta LAB-en harridurarako diagnostiko horretan bi gauza garrantzitsu ikusi ditugu. Alde batetik, langileen atalean ez dago inongo azterketarik zenolako ondorioak izan dituen langileekin eraman diren politiken inguruan, hau da, ebentualitatea, ez egonkortasuna, langile falta, lan baldintzak, horren inguruan ez dago zerik, eta bestetik, privatizazioa, konzertazio eta externalizazio politiken inguruan, politiken ondorioen inguruan ere ez dago inongo aipamenik. LAB-en ustez, gai bi horiek beste batzuen artean, baina gai bi horiek kriston garrantzi izan duten Osakidetzaren gainbeheran, eta biztanlegoak orain dela urte batzuetatik hona pairatzen ari garen zerbitzu okerrean. LAB-ek ekarpenak egingo ditu diagnostiko hori zuzentzeko eta osatzeko, eta benetazko ikuspuntu bat izan dezan langileok eta biztanlegoak behar dugun ikuspuntua, gero horren gainean egin beharreko aldaketak egin daitezen.